Mikel, lehenik eta behin partiduaren balorazioa, zirkapen eta lortuta gero. Bueno, partidua ez da ona izan, ez gara ondo sartu, 30. segunduan bat eta gut ari ginen jagaltzen, ia sartu dira urduri, eta bueno, ez da gure partidu hoberena izan. Gero ja, bigarren zatian ongara pixka eta hobeto, barrualdetik aurkitu ditugu linea gehiago, profunditatea askoz gehiago zapaldu dugu, haien aria baita ere, baina bueno, generalean ez da gure partidu hoberena izan, hori argi dago, gero azkenean penalti hori, eta lortu sailkapena gainera lider modun. Kontento, baina askoz hobeto jolastu dezakegu, hori argi dago. Eta zer esan diezue atsedenaldian, edo nola kudeatu duzue jokalarien urduritasun hori emaitzari begia? Galdetu dugu, atzo egin genuen dinamika bat eta relazionatu genituen kontzeptu batzuk, bai emozioekin, bai futbol kontzeptuekin. Eta pizka bat ikusi dugu hori lehenengo zatian, ez? Baloi lateralak eta horrelako gauzak, komentatu diogu egoteko lasai, hau da esperientzia bat, haiek disfrutatzea. Bagenuen jokatu algenuela askoz hobeto, baloiarekin askoz hobeto egotea, profunditatea lehen esan dudan moduan gehiago zapaltzea eta gauzak eterako zirela. Hau da, jentzat esperientzia bat, guretzat esperientzia bat, eta listo.